Kaixo Joseba, eguerdi hon, ni Vanessa Barriuso naiz, hemen gaude, bazitegi baserrian, eta nahi badezue, erakutsiko izue, ze egiten dugun hemen. Bazitegi baserria erosi genuen 2008an, hasi ginen segituan proiektuekin martxan oiotegia jartzeko, gero hasi ginen proiektuekin bai nekazal turismoa eta zalditegiakin. Gaur ikusiko ditugu nire landa oioak, Euskaberrekin gaude bateratuta, eta gu bakarrik arduratzen gea oioen zaintzea eta dana ondo egotea, eta arrautzak hartu, bildu, eta bueno, gero ikusiko dugu. Bueno, landa oioak dira, azkenen landara ateatzen direlako, egunero irikitzen dizkiegu ateak, eta beraiek ateatzen dira, landan ibiltzen dira, egunean zehar, eta gauean beraiek bakarrik gordetzen dira etxera. 6.000 oio inguru ditugu, oio hauek dira Loman Brown arrautza jartzen dira oberenak. Jaten dute, ba, guke dakagu formula bat, 150 baino gehiago artoa jaten dute. Eta beste zereal batzuk, eta horrela, baino pentsu konpuestoa da. Gu azkenen egiten duguna da, pixkat vigilatzea, ba, egunero buelta bat ematea nabe barrutik, kanpoko aldeak ebai kontrolatu, arrautzak hartzea, guk esaten ditugu gure arrautzak oberena diala, kalidadezko arrautza dialako, oioa ondo dagolako, azkenen guke handa zigilua dakagu de bienestar animal, Asociación Nacional de Defensa de los Animales, horretan sinisten dugu, eta azkenen gure arrautzak egiteko era hau da. Beno, orain emango diogu zintari, eta ikusiko ditugu arrautzak, eta jungo naiz hemen